Badakigu larrialdi batean segundu bakoitza garrantzitsua dela, baina batzuetan komunikatu ezin izatea da matxurik handiena. Larrialdi batean nola komunikatu ez jakiteak paralizatua utz zaitzake. Gizartearen gehiengoak ez du zeinu hizkuntzarik ezagutzen, eta une horietan esanahi handia izan dezake, egoera horietan segundu guztiak dira garrantzitsuak. Baina ezi hori irukini esker hautsi daiteke. Aprenderás las preguntas esenciales del protocolo de emergencia. Practicarás en distintos escenarios, accidentes, mareos, crisis de ansiedad y más. Dominarás preguntas como ¿estás bien? ¿Dónde te duele? ¿Puedes respirar? Vamos, es como tener el modo ERE y para todos. Hau edozein tokian gerta daiteke, gure lanean, gure auzoan, gure herrian, gure eskualdean edo gure komunitatean. Edo txikitako lagun batekin, bizi lagunarekin edo edozeinekin. Ondorioz, beti prest egon beharko ginateke. Honen guztiaren atzean hirukin taldea dago. Josu, Manes, Ilare, Irene eta Aroa. Sormen teknologikoaren eta sentsibilitate sozialaren kombinazioak batzen gaitu, eta gure konpromisoa pertsonei benetan lagunduko dieten soluzioak sortzea da. Hirukinekin benetako hesi bat kentzen dugu. Egoera kritikoetan komunikatzeko aukera ematen diegu guztiei. Oinarrizko beharrak asetzen ditu. Bizitzak salbatzen ikastea eta oztoporik gabe komunikatzea. Hirukin, komunikazio inklusiboa larrialdietan.